Kaixo. Egunon. Hemen gaude, ez gaude konforme. Ez gaude konforme. Saio berri hontan, gaurkoan, Bidasoldean gelditu gara, Irun aldean hain zuzen ere, eta Proto Kadaber taldea dugu gure artean. Nortzu zarete? Bueno, mi esker gomidatagatik, hemen antxeta irratira. Bai, mi esker. Ni Urgi naiz, abeslare. Ni Aimar, bajista. Inigo, gitarra. Eta ni Joseba, bateria. Eta, bueno, talde nahiko berria zarete, ezta? Bai, talde bezala duela, bueno, orain gauden formazioakin duela urte bat, hasi ginen pixka bat gutxigo, talde bezala. Urte eta erdi agian, pixka da ja. Bai, bino gu betidanik jordegu elkar, gure artean. Bai, jam sesioetan eta alakotan, bai. Bai, Moskuko taberna batzutan, o batean. Eta bazenuten beste talderik, aurretik, Proto Kadaber aurretik? Bai, ni Inigorekin beste talde batien negon. Bueno, ni bai, pero no se habla. Ni ez, nire kabuz. Ja, eta orain txertan edago puli, apagi babunosekin. Hori da, dago beste talde batean, Egia, bai. bateria jotzen, Inigo. Bai, bateriak nahiko beharrezkoak dira, ez? Bai, eta koñazo bat ere bai, gauzak eramateko. Bai, batzutan betzaten zu zergatik ez zenuen txilibitu aukeratu, ez? Bai, normalean, bai. Gauero. Baina gero zein gustora gelditzen zaren bateriari ematen, Bai, ere bai, asko. Seguro Joseba ere baki gala. Bai, gainera dela gutxia zen ez dela baita, eta jo, eske Inigo gabe, oza, ez dakit nola egingo nuke, baina eske bera ekartzen ditu guztia, eta eske guztia ondo preparatuta guztien du, eta baina hori. Opa Inigo, Puta! Da, Ofute Ferrero Josebanaz, asitzen bateria jotzen, ja genekala hartuta kontzertu bat hilabete batera, joko genula, eta Joseba orduan ez zuen jotzen bateria. Eta asitzen eta hilabete batean egin zituen abesteak ikasi, bateria jotzen ikasi, eta... Joseba gurekin tabernan normalian kaja jotzen zuen. Bai. Bino bateria ez. Eta orduan bateria bat behar genuen, Josebari esan genion, eta hilabete batian ikasitzun dana. Bai, hori da. Eta, bueno, handik aurrera, jonaizi ikasten, hilabete hauetan, eta, bueno, da badakin, osea, dola gutxi aznez bateriakin. Aupa Joseba, bikaina. Mi esker. Hori da eta. Hori da espiritua, segituan. Bai, ni beti denik... Eta aurrera, beldurri gabe. Ni beti denik, osea, musiketal, osea, izan da gitarra, eta, osea, izan da hilabete gutxi batzuk, duela hilabete batzuk, bateriakin, baina beti gitarra. Baina, nik esan dezaket, bateriak txilibitu aiotzea baino plazer gehiago ematen dula, Bai. Eta eraman behar den. Eta, nondik atera da izen hori? Zer esan nahi du izen horrek? Proto Kadaber. Bueno, pues... A ver, gure letra eta guztien dugu un poco interpretación abierta, Bai. Bakoitzari inspiratzen dion edo... Eta, bueno, ideia igual izan genuna o atera genion... Fiskat porruak... Ez. Ni bai. Bueno, total, da como, pues hoy, dena garela pixat prototipo de Kadaber, o sea, ari gara prestatzen, pues para morirnos un día, y ya claro, está. Jende guztia alda sentitu implikatua, ¿no? En Proto Kadaber. Si estás vivo, Proto Kadaber, fijo. Izena provisional bezala jarri genuen hasieran, bino gero ja hola gehiatu zen. Bai, Proto Kadaber. Bai. Provisionala zen, bino ja hola utze dugu. Baitze zer da, Kadaber proiektu bat, edo? Bai, no sé, prototipo... Bai, hori da. Eta, kontzerturik eta, eman dituzue? Bai, bueno, lehenengoa egin genuen gurutzen, gero lakasitan egin genuen beste bat. Gurutzeko tabernan? Ez, gurutzeko festetan. Bai, festetan. Bai, zen frontoian. Gurutzeko taberna mitikoa zen, aspaldian kontzertu pila egiten zituzten, baina noski, autoz joan behar da. Bai. Miska mobide, bai. Bueno, mendia gustatzen bat zaizu apata, baina... Bai. Bai, ez da, lehen biziko aldia. Joan nahi zela, gurutzeko bestetara oinez. Gero kotxe hartzeko bueltan, malde. Bueno, bueltan maldan bera da, bentsat. Bai. Gutxi beran. Eta zer moduz, gurutzeko bestetan? Oso, ongi, Augusto, ni por lo menos urdurik ez naiz egon hain urduri nire bizitzan. Baina en plan, ez zuen bero aiten eta sudeando por todos lados, gotas. Baziren talde desberdinak, estilo desberdinak indola, eta... Bai, eta baita gure lehenengo... Jendea ezen joan, egon zen dena ikusten. Gure lehenengo kontzertu izan zen baita, urdure ginen horregatik. Bino, bueno,
hori ja superatuta, urrengo kontzertuak nire esperientziaz, gutxienez, nahiko ongi. Ni asko, bai, asko sola. Izan un pequeño percance. Afaldu nun asko kontzertua da baino lehen. Bai, hori azeokan, ez? Eta, bai, azeokan. Eta bero hor kontzertu horrean jumenitzen korrika komunera. Hori bai zen zentarra. Gutak egitera, pero bueno, salvada, casi salvada. Bai. Eta, ez zenuen escena gainean egin, eta utzi zen. Ja, es que igual inbark nuen escena. Joder, pentsatu nuen, baina me peña zen mugitzen asko. Gero dena garbitzeko eta zen puta pixkat. Gainera zela kontzertu hasi guai, etortzen zela katu gainera gurekin. Invitado especial, bai. Zen historikoa, Gurutze zutan, aspaldiko partez. Gurutze zutan, aspaldiko partez, egon zen. Egun hortan. Hori izan zen, Azian, botak egin nunin izan zen Azian. Bai, hori beste egun bat da. Eta, bueno, gurutzen bai zutan, beti. Eta bai, eta gero lakasitan, eta jazta. Eta bakaro eta mogambon azken egin deguna. Bai, egia. Gurutzen gaude, baina esan duzute Moskun, ere? Osa, Azian. Lehenengo kontzertu izan zen gurutzen. Bai. Gero jo benun, Irunen lakasita gaztetxean. Gaztetxean hori da. Gaztetxean. Eta hori, noiz izan zen? Hori, edo norekin izan zen? Itzalarekin. Vitoriako neska batzuk, supermajas. Oso potenteak. Eta bai, superpotente, la verdad. Kontzertu oso txulo izan zen. Bai, saio ontarako etorriko dira, ere? Bai. Hostia, pues superpotente. Agur bat itzaleri. Hori da. Bai. Eskuminak. Eta zen moduz joa izan zen kontzertu hori? Ba, super bai. Ba, nizan nun problemat justo hasieran. Aldatu nitun... Komunarekin ere? Ez. Gitarrarekin. Recién aldatuak... Aldatu berriak. Sokak, esaten da? Bueno, sokak. Eta posien marka pixkat, marka blanka. Eta lehenengo akordea... Bang! Ya está, bat kanpora. Ta menos mal hartu nula etxeetik beste gitarra bat. Nitula sokak aldatu gabe, pues, 2 urte edo, marroiak. Ta horrekin kontzertu osoa tiratu nun aurrera, eta... Protokadaber estaila. Gero baita mogambon bateria bat hautsi genuen, eta mikro erori izan. Bai, mogamboko baita zen gauza bat. Hortan egon nintzen, mogambokoan. Bai, egia. Bai, pilotan ateratzen zara. Que no suena! Orduan egon zen pajarin, ez da? Bai. Bai, dakadu bideo, bai. Kriston bideo, pajarin. Bai. Ke makina. Ze artxibo duen pajarinek, Bere bideokin. Flipas. Bai. Eta pegatinak, beti ikusten dudanean, beti tori. Bai. 10 pegatina. Pasako gara, harinen lakasitako aitzalarekin, eta gero Azia. Hori da, gero joan Azia. Hori zantzen bai. Zela... Urbildu mikroari? Presoen aldeko... Bai, egia da. Bai, eta ingenun gu lehenengo jo, eta ero Lili Bat Sound, eta Estepi Selecta. Lagunduzuko lapia bat Estepi dena montazen. Nunez dago Estepi Selecta, es increíble. Kontzertu guztietan, Estepi Selecta. Eta, pues oso ongi, hombre, pues, hasi ginen pizkat goiz, eta oduan, pues, peña, pues, oraindik ez zuen birra asko hartu. Eta gainera nola, geroko ritmoa zen, pues eso, más reggae-dap, pues, zen pizkat la saltada de tono, bai hori kontrastea, baina bastante ongi, ni a gusto gonintzen. Aparte del percance komunakin, oso ondo. Gainera... Ondo ere... Bokata salvaje. Bokata salvaje. Komunaren ezen gurutzen izan? Ez, onda un poco da. Ez que hasi ginen afaltzen eta gero jo genuen. Hora, imazten jo eta gero afaldu. Hori egin genuen mogamon, urrengoan mogamon. Baina fari oso ona, Flipas, baia bokata. Bai, hori hazian. Hori zian. Bai. Kriston bokatak hazian, Oso onak. Hori egin bara, ongi afaldu. Bai. Baina hori da, kontzertuaren aurretik neurriz. Hobeto gero. Bestela bai. Bueno, hola ikasten da, ez da? Bai. Gertatu behar da, gero ya... Gero gerokoak. Bai. Eta orain Mogambo zen burrengoa. Mogambon azkeneko egin deguna bai. Bai, eta hori norekin zen? Tebeku? Eta best... Komtoir. Komtu Arkaos, bai, talde frantses bat biran zegoen eta egia da. Eta zer moduz kontzertu hori? Bueno, gonitzen baino. Entzuten ari denak, segurazki. Jendeakin baita bi taldiekin oso ongi, ambiente hona izan genuen. Bai, Mogambo bai dago montaba, super bai, zenatokia eta... Bai, Mogambo oso ongi dago. Eta, bueno, gero kontzertua divertido baita, bino... Bai, izan genitun gura berak, hautsi zen
bateriaren hanka bat, platillo erori zen mikro, pero bueno. Performance. Bai, joaten ziren gauzat, desegiten joaten ziren einean, eta... Claro, protokadaber, estaban descomponiendo. Baina lortu zenuen kontzertua amaitzea. Lortu zenuten, bai. Bai, aunque fuera acústico, egin barko zen. Lo que sea. A capela. Eta badituzue kantu gehienak zuenak dira, jotzen dituzuenak? Bai, bertxo batzuk egiten ditugu, bino batez ere rellenatzeko denbora. Bai. Guk egiten ditugu gure kantak, eta azkenian, nahi gutxienez da gehien gustatzen zaigana, kantak egitea. Gehienak gureak, bai. Bai, zen dozene bat kantu edo badituzue? 8 kantu gure, eta orain 9. egiten ari gara. Kasi bukatua dago, bai, bueno, ensaiatzea falta da. Pixkat makarreo heavy. Bai, darama un rollito más... Bai, o sea, piadura gehiagoekin eta más punketo, igual, no sé. Bueno, casi trash, ¿no? Bai. Tupa. Rasero. Zene, estilo atletik gauza asko gukitzen dituzue, eta gutxi gora bera nola zer esango zenukete egiten duzuela edo, zen badago izen bat baduzuela zuen... Rock patxaran, bai. Rock patxaran. Bai. Hori, azkenean egiteitu gauza asko, eta, bueno, nahi genuen nogarrik galditzen badigute zer den en general. Ez dakagu estilo itxi bat, guk azkenean egin dezakegu reggae kanta bat, heavy kanta bat, punky bat, orokorrean, bai, egunean ateatzen zaiguna. Eta hori itxitzeko, pues, okurritu zitzaigun rock patxaran terminua. Endrinekin, orduan. Eske gainera, claro, esplikatzen du nola ateratzen diren kantak, eta 6 estilo da, patxarana. Osea, pixkat gehiagia dan da, pues... Daka rollito punkia, baina oso en serio hartu gabe ez da ere. Baina goreztasuna, geratzen gara eta pipa ateratzen dugu abesti bat, irun artean bosto ideia bota edo da. Endrinekin bino kafia gabe. Eta montatzen dugu abesti bat pipa. Gero ja ensaiatzea eta ustea ondo. Ba, mil esker, ona etortzeagatik. Eta, orain zuen zuzenekoa dator, zer aurkeztuko diguzu orain zuen zuzeneko hontan? Bueno, pues lehenengo kanta, bueno, beti hasten geha honekin kontzertu tanta, Susmari. Dijua, bada, basicamente, baserritar bat, kala drogodependentzia problema fuerte bat. Básicamente, oia. Eta badago bere txakurra, ditzen dela kortatu, beti zaintzen bere baserria, ze bera dago, pues, estean por ahí, no hace su trabajo. Eta, bueno, zirin badaka bukaera pixkatilun bat edo da. Gero... ¿Qué se podía esperar? Janire Puzkerrak, claro gelditzen da uste dut. X pertsona, X gauza, Janire Puzkerrak. Janire Puzkerra da un poco de cagarse en la peña. Eta gero dago pata en la boca, kere bai pixkatu lertzen da. Jende, situazio, pata en la boca. Ostikoa, guan. Gusten dugu dena interpretatzen abierta, no? Kick in the mouth. Pixka de parodiko da, modu bargare batean, no? Eta abesti guztiak guriak dira. Gaurkoak. Gaur joko ditugunak danak guriak. Bai, gero joko dugu eki guztiare, bai. Dela... Piskat reggae lasai eska... Reggae rapa raro bat. Bueno. Dijoa, hemen Euskal Herrian daukagun eguraldiari buruz. Un poco nos vamos las ramas, no? Pero... Aro ederra, ezta? Aro ederra, bai. Azken bi urtetan eguzkia bakarrik. Tropikala, bai. Eta... Gero... Eta bukatzeko Toyota Corolla. Toyota Corolla diju gizon bat, o emakume bat, ez dugu espezifikatzen, o lo que sea. Erosten duela Toyota bat, Toyota Corolla bat Wallapopen, y no le sale muy bien la compra. Atera zaio pixka eta rarua, baditu problema kutxiak, eta dago bastante azerre. Gatazkandia. Pertsonari. Eta hori da, básicamente. Baina, gure tonuen. Beno, hortan gelditzen gera, eta kontzertua hasiko dugu beraz, orain. Protokadaber! Adiskideok ikusi alduzu ez zela horietan hartzaiak. Artzai txiki, artzai haundi, artzai mutur leunak, alaken
¿A la quién? A la pícula tumba y le responde la pícula tumba Jesús Mari punki batzen. Jesús Mari gaueko pastillak ez ditu hartzen Goiztiak nastuko ditu azukriak astirakin Traktorian dijoak taldea beizera Baita ibeko dutxizkeruak duzaiolako Alaken, Jesús intodaken Alaken, dutuzturi gauen Txakurrak kortatu izena dauka Belarri moztu batu Chihuahua bata Zaintzen ditu ardiak Jesus festan agonian Kalian pasatzen ditu pastillak da poltziak Alaken, Jesus intodaken Alaken, mutuzturi gauen Gauean iten ditu bere garajian Mustxapelketa ezkutuak Zelaiak ta animaliak apostuan Dena jokalari trampatiak Kortatu goiztian dijua lanera Ez dauka bezito goiztaria Adia irekita geratu zen gauian Susmarizeko dago aurreko larriak Alaken, susmariak oizten Alaken, mutur gorria gauen Supermerkatuan kolatzen diren zar guztiei Kotxia gaizkia aparkatzen dutenei Ez diotenak txakurrei mate egiten Guzti hoia izaten dien janire puzkerrak Janire puzkerrak Goizero Oso konten dauden jazz musikariak Irungo alkate jaunaren tontakeriak Txakurra izateko positatzen nahi direnei Albazeten jakizan laportu ziguta izerriei Janire puzkerrak eguerdiro Ematen azute Espero dut laizterizia da gaizki pasatia Ezin dute jo aguantatu Zure buruan kakailta Zure etxeari sua emango diot Janire puzkerrak gauero Janire puzkerrak egunero
y también a sus tías. Coges una bomba, se la metes por el ano. Comisaría en Santa, planazo de verano hoy. Yippee-ki-yay, motherfucker, me tenéis hasta la polla ya. Impaciente estoy de probar risotto de tu cara. Ya conocéis el dicho que te dicen en la horca: caballo regalado, patada en la boca. Revienta el Congreso, mata policías, quema a los políticos y también a sus tías. Coges una bomba, se la metes por el ano. Comisaría en Santa, para todo verano hoy. Eguzkita hori berdinakia, gure bizilagunak karramarroak dira. Galduta gaude, sardinen dantzan, eta badute batzueko lagarro antzat. Badaude ere, basurreak kantuan, ametsak galduta baso barruan. Ez dakizu inoiz noiz atera guardasola, baina guri ez ere zaigu axola. Tropikala da, eguzkita hori berdinakia. Euskal Herria, tropikala da, euriarekin bustitzen gea. Euskal Herria, tropikala da, eguzkita hori berdinakia. Euskal Herria, tropikala da, ilargiarekin erretzen gea. Ditugu beti gure galtzerdiak, eta zaborretan daude hautsita aterkiak. Aterki-autziak Zubizarren azpian estaltzen gara, eguzki goririk ikusi gabe zenbat denbora. Zenbat denbora. Euskal Herria, tropikala da, eguzkita hori berdinakia. Euskal Herria, tropikala da, eguzkiarekin bustitzen gea. Euskal Herria, tropikala da, eguzkita hori berdinakia. Euskal Herria, tropikala da, ilargiarekin erretzen gea.
200 euros en Wallapop. No tiene pa' cargar el iPhone, ni tampoco le funciona el Bluetooth. No entra a la segunda marcha y hace ruidos la suspensión. No tiene dirección asistida. Me cago en el puto mamón. Esker mila, Irundik datorren protokadaber taldeari, haien emanaldi hau eskainirik. Eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizire genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, gaztegera gaztetaz gaude konforme.